Arlusetiztegi entziklopedikoak honela definitzen du gaurko hitza. Kirriskilet, izena, zoologian, fringilidoen familiako hegazti paseriformea txirriskilaren antzekoa. Jatorriz Kanarietakoa eta Madeira uarteetakoa. Gati buazten da eta gaur egun mundu osoan zehar hedatuta dago. Uzeiren sinonimoen hiztegian begiratuta, ondorengo sinonimoak topatu ditugu kirriskilet hitzarentzat. Kirriskillo, kanario, kanari. Hainbat hiztegitara jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko, horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Ereduzko prosa gaurren ez dugu kirriskiletitzaren adibiderik topatu, testu inguruan kokatzeko beraz, esaldi hauxe emango dugu. Kirriskilet bat hasi zen kantari, sabaitik eskegitako bere kaiolan.